bai euskarari saria, Zunbillako sasoi eraikuntzak enpresari. Igo daitezela mesedez, Ane Uranga eta Eneritz Lantz saria jasotzera. Robert Gutierrezen eskutik. Argazkia egiteko, mesedez, igual, han. Bueno, zer moduz? Urdurik? Eseri. Nola hartu duzu esaria? Bueno, Ai, barkatu, mikrofonoa. Bai. Eskerrik asko. Oso. Martxan dago ja, bai. Bai. Bueno, lehendabiziko erreakzioa, sorpresa izan duzen, sorpresa polit bat. Polita, ez? Bai. Dudik gabe, urte haunitz, dara matzugu enpresan, zigurtagirekin lanean. Eta azkenin errekonozimendu bat bezala, ez? Jaso dugu, eta hori, notiziona eta polita. Bai. Eta, obra zibilak eta iraikuntzak egiten dituzue. Nola dagoen zuen negozioa, bi krisi hauen ondoren? Bueno, ez egon kortasunarekin, ez? Lana badago, baina joan den urtean hartutako lanak defendatu behar dira, gaur egungo egoerarekin, ez? Eta, hor gara. Sasoian. Sasoian, bai. Esan dugu eremu erdalduna dela, zuen sektorea. Zein izan dira euskara txertatzerakoan erronka nagusiak eta nola egin diezue aurre zailtasunei? Gehien bat, hizkuntz teknikoa, garatzeko dago oraindik. Orduan, pixkanaka, egia da, ez dakit... Sortatu da denak lantalde guztia euskalduna dela. Oida, bai. Hitz tekniko asko ingelesez igual edo gaztelaniaz. Gaztelaniaz ere bai. Eta, bere momentuan goi ikaskuntzak erderaz egin genituen, eta lehenengoa da erderara jotzea. Baina gero ere, bai bezeroekin, bai beste teknikari batzuekin hasten zera hitz egiten, eta pixkanaka sartzen zera, zuk ere ikasten duzu, zuk ere garatzen duzu zure hizkuntza, eta ikusten duzu, aukera dagoela, ere euskeraz hitz egitea. Gero ere jasotzen duguna guk ere, haunitz erdaraz dago, orduan horrek ere zailtasunak ematen digu, guzi hori euskaratzea eta hor lan handia egin beharra da oraindik bai. Bai, hurbilduko direlako igual gaztelaniaz. Zuen gana edo? Proiektuak. Proiektua batez ere, oraindikan naiz eta memoriak euskaratuak bidali, aurrekontuak eta badaude gauza pila bat oraindikan erdaraz daudenak. Eta, lizitatzeko orduan guk batez ere, administrazioekin egiten dugu lana, da mix bat euskara eta gaztelania artean, eta, aurkezten dugun erdaraz igual, baina gero beti ere barne harremanak eta dena euskaraz egiten dugu, eta hortara jotzen dugu guk ere bai dudarik gabe. Bale, oso ongi, eskerrik asko. Eta zorionak. Eskerrik asko.